Benik eta bien eskerrik asko, denbora gutxian egindako prentsaurre deialdi bati erantzuteagatik. Eta gaurkoan, ikuskizuten ergoan Maite Peña daukagu, Gipuzkoako Foru Aldundiko gizarte politiken diputatua. Eta hitza berari emango diot, zeren azkenean urnietan egongo den azpiegitura baten inguruko informazio emango dizugu, baina protagonismoa, ardura, erantzukizuna eta beharra Aldundiari dagokionez, zer hobe Maitek nolabait ere gaia azaltzea baino. Maitek bere zarpenak eman ondoren nik herri ereturiko hainbat gauzen gogotatu ditut baino. Maitek? Eskerrik asko Mikel. Eguerdion guztioi eta ni eskerrik etortzeagatik gaur bizitan gaude urnietan eta berri on bat dakagu partekatzeko, ez? Eta udala eta aldundiak adostu dute hemen bertan, urnietan, adinekoen egoitza bat eraikitzea. Hortarako tramiteak egin behar ditugu, hortarako udalak partzela bat lagatuko digu aldundiari eta zergatik egiten dugun hau guztia, ez? Nordak izuten bezala, gure gizartea zahartzen ari da eta zahartzaro prozeso horri aurre egiteko estrategia integral bat daukagu martxan da, ez? Adin berri izenekoa. Estrategia honen barruan edo muinean zer dakagu, ez? Etxean ematen dugun arreta guztia indartu behar dugu. Batez ere, adinekoen pertsonek beraien etxean egon nahi dutelako, ez? Beraien etxean egon nahi dute, ondo hartatuta, eta beraien etxean posible ez bada egon, nahi dute beraien etxean bezala egotea. Eta, legealdi honetan, 361 plaza zabaldu ditu jada, eta duela gutxi gizarte politiken mapa Gipuzkoakoa ez, onartu genuen, eta han aurreikusita dakagu 456 plaza gehiago zabaltzea. Esan behar dugu, Baiara honetan, itxaron zerrendaren ikuspuntutik, itxaron zerrenda altuena dela, esango nuke ez. Hemen urnietan ez dago behar handirik, baina Baiara oso hartuta bai. Horri aurre egiteko, Lasarten dagon egoitza biderkatuko dugu, obrak egingo ditugu plaza gehiago sortzeko, eta zuten bezala ongi gainea duela gutxi berri eman genuen Usurbilen egoitza berri bat eraikiko duela justo Matiakoek, ez? Baina ez behar inmediatoa dakagulako, baina etorkizunari begira bai aurreikusten dugu hemen urnietan beharra egongo dela. Horregatik, akordio hau lortu dugu, elkarlanaren esker, eta hori azpimarratu nahiko nuke udalaren jarrera beti oso proaktiboa izan dela akordio hau lortzeko, eta 120 plaza sortuko ditugu adinekoen pertsonei arreta on bat emateko hemen. Esan dizudan bezala, ez gaurko beharrari aurre egiteko, baizik eta etorkizunerako beharrei aurre egiteko. Eta hau zan nik kontatzeko nuna, nire ustez egun importantea da, bai Gipuzkoa osoarentzako, baina baita urnietarentzako, eta hau lehenengo pausua da, adostea, eta nola ez, pausuz pauso jongo gehala egoitza errealitatea bihurtu arte, ez? Bai, testigantza hartuz, evidentemente udalak
moto honetako akordioetan eta bat jarrera irekia baikor eduki behar du. Honek azkenean ez bakarrikan urnetari bezik eta eskualde osoari, eta ja azken urteetan gizarte zerbitzuen mailan ja eskualdeko irudi eta perspektibatekin ari gara, eskualdeari berari ere gaur egun dagoen itxarote zerrenda hori eta etorkizunen izatekiken itxarote zerrenda hori arintzeko ere baliabide bat izango eta urnitan egongo den azpiegitura hau. Gainera okerrez palimanago, Aldundiko teknikarikin itzen eta gero gaur egun arautegian ezarrita dauden oinarrietan finkaturiko azpiegitura bat izango da. Horra ikusten da gaur egun erresidentzia askotan ikusten diren baino gela handiago izango dira, normatiba handiagotu egindulako hori, eta orduan beraz, azken arautegi hori betetzeko beharrezkoa diren pausu eta urrats guztiek izango dituen infraestruktura bat izango da. Garbi dagoela da nolabait ere honi esker gaur egun, aipatu duen bezala urnietan ez dago demanda gaur egun itxarote zerrenda horretan demanda handia ez dago, jende askorik ez dago. Urnietan egon ez arren ondoan dauzkagun nagusin zentroetara, nagusien etxeetara, egoitzetara joaten baidalako jendea, bai Hernanira, Andoainera, eta batzuk ere joaten dira bai Tolosara, Fraisolora, Donostiko batzuetara ere, segun, zeren hemen askotan lehentasuna tokatzen zionean edo plaza tokatzen zionean, ez daukazu askotan aukererik gertu tokatzeko. Urnietan izango da, residentzioarekin ere aukera izango da, agian, aipatu duen bezala, modu preventibo horretan nagusiak etxean zaintzea aurreneko helburu balimada ere, bigarrengoa alik eta etxetikan alik eta gertuen zaintzea izango litzateke, eta urnietarrei behintzat hori aprobetxatu beharreko kontua da. Maitek aipatu duen bezala baitere egia esan da Urnietako udalak hartzen duen konpromiso izango da 2020 urtean amaiera aurretikan orube bat, lurzoru bat eskaintzea instalakuntza hori gauzatu ahal izateko. Egia esan da, gaur egun Urnietako udalak badauzka bere jabetzakoak diren hainbat espazio, eta baita ere garbia da datozen urteetan herrian egongo diren garapen urbanistikoei lotuta dotazionalak edo herriarentzako dotazionalak izango diren espazioak ere etorriko direla, eta hor garbi gaude bai Aldundiarentzat, zerbitzuarentzat, bertako erabiltzaileentzat eta herritarrentzat, urnietarrentzat ere kokapenik egokien izango duen espazio batetan kokatuko dela nagusientzako egoitza hau. Ikusiko da baita ere nagusientzako egoitza honetan ere agian Aldundiak ere gaur egun dauzkan beste zerbitzu batzuk ere kokapen izan dezaketela, eguneko zentroa adibidez, logikak ere horretara ematen gaitu, eta horrekin imaginatzen dut berek aipatu duen bezala eraikin edo azpiegitura integral bat izango dela. Ez bakarrik nagusientzako egoitza, baizik eta baita ere beste hainbat zerbitzu jarriko dituna. Nik komunikabideak hemen zaudetela aprobetxatuz, baita ere nola eta baita ere bai hemen dagoela, eskerrak eman edizkio baita ere Aldundiarekin orain dela gutxi beste lankidetza protokolo bat sinatu dugulako, eta horren baitan Urnietako udalak Ibiezabal kalean dauzkan 800 metro karratu utziko dizkio Aldundiak gizarte zerbitzuetako hainbat zerbitzuei aurre egiteko beharrezko dituen azpiegitura hori erabili izan, eta horren truke Urnietako udalak lortuko ditu pare bat onura, eta hori oso importantea da aipatzea, eta da adinekoentzako pisu babestuak gaur egun espazio bitan zeudenak berriz ere beste espazio horretan zuzen ere Etxeberri plazan kolokatu egingo dira, eta horien egituran eta horien osatzean Aldundia lagunduko du, eta horren beraz hemendik 2 urte barru obra edukatzen direnean zerbitzu hobeago bat emateko aukera izan genezake baita ere adinekoen hau da, autonomia maila bat badaukaten eta egoitzarako ez dauden baizik eta oraindik ere beste pisu babestuetan egon daitezkeen pertsona hauei erantzun emateko. Eta bestalde baita ere horren truke baita ere Aldundiak ere bideratu du laguntza lerro bat azken urteetan eta konponketa asko egin gabe aurkitzen den denda berri nagusien etxea, zaharren etxea eraberritzeko. Eta aurten konpromiso daukagu etxea sendo hasi behar da konpontzen eta barrukaldekoa konpondu ordez aurrenak kanpokalde guztia konpondu behar dugu. Urritxutea dauzka, fuga dauzka, lehiatilak eta berak aldatu egingo ditugu, eta kanpoko txura aldatzen dugunean barruaren estruktura berriari erantzungo diogu, eta barru horretan ere, hain zuzen ere, berak ere modu preventiboan ipatu duen beste zerbitzuetakoak, egun dekreto kartelako zorroak aipatzen duen, eguneko udal arreta zerbitzua ere bertan emango da, eta herriko elkartei begirako ere hainbat zerbitzu eta bar emango dira nagusien etxe izateaz gain. Beraz, generazio adinkarte desberdinetako elkarteak
batuko dira generazio desberdinen arteko intergenerazioa Euskadi Lagunkoiaren azkenean helburuak ere betetzeko eta baita ere balioko du, eta horrekin beraz gizarte zerbitzuetan datozen urteetan, datozen urte erdi bi urte hauetan urrietara emango den aldaketa edo eraldaketa ikaragarri izango da. Eta hor, evidentemente, eskertu behar dugu Aldundiak hartu duen papera eta urnietar guzti nore ekarriko diena, hain zuzen ere, infrastruktura guzti hauek eginaz. Luze. Gauza batzuk oso aurreratu hartu ja eta beste asko esain beste, baina hau dena posible izan da 4 urte hauetan elkarlana aritu garelako. Eta orain, behin azalpenak eman eta gero